Kantauretxa zertzean, mendilirainez gordea, ibai eta ibarrez betea Euskaldun lurraldea, toki paregabea, hoberik ez da munduan. Mundu hontan bizitzeko euskoa horla zebilen, ta inor gertatu baino lehen tokia aukera zuen. Geroztik gera hemen giza libreok izateko. Goseak eziltzekotan ikasi zuten artzaintzan, aldi berean arrantzan kantaurriko baratzan. Beste biderik etzan arraikia jatekotan. Asma zuten tresna ederrik atzemateko legatza, isurrezkoa mulatza, lokarria beratza, bere sizaldi satza, naiz baden orain noberik.